Kaixo kuadrilla, zer moduz zaudete? Bueno, gaurko bideo berezi, baina berezia. Ze gainera, enago bakarrik. Eta bueno, zer egingo dugun? Orain ikusiko duzue. Bueno, Uxue, zuk uste duzu argi dagoela noragoa zen edo zer egingo dugun? Kamiseta bakarrik ikusi behar duzu, hori izateko. TikToken jarraitzen banauzue, jakingo duzue bagoazela sagarrera, ze osasunako neskak lehenengo mailara igotza lehiatzen ari dira. Badira bi partido, gaur lehenengoa eta gero astean zehar bestea. Ea igotzen diren eta beste euskal talde bat daukagun lehenengo mailan. Ze neskak animatuko ginateke ezta, agian egiten gara juliganak. Baina bueno, eta hori, gurekin zatozte, gaurko egun honetan, eta osasuna! Bueno, hementxe gaude ezakita dituko den, gaude filan zain, eta gaude horrela makortuta ez ikusteko jendea, oie, privazitatea, no? Agian mugitu berriko gara filas, ze hori doa, azkarrago, ez dakigu. Aber tapoi hau desegiten den eta pasatzen garen. Ni urduri nago. Baita ni ere, Iruñe. Aupa osasuna. Aupa. Vamos a poder presenciar el partido de ida de la final del playoff de ascenso a la Liga Iberdrola que enfrenta a Osasuna Femenino y al Real Club Deportivo Bueno, equipo, ja gaude hemen, ez dakit zerbait entzungo zaigun, baina oso gogiko gatua gaude, oraintxe bertan erakutsiko dizugu sadar berria, bueno, ya ez da oso berria, pero bueno, maravilla. Bueno, zen irotxoa. Bai. Zeta delo txatua. Pizka bat, ez nago ikuta. Bueno, equipo, atxeden aldean gaude, 0-0 goaz, eta bueno, ari da jartzen interesgarriagoa. Zeran zeuden oso urduri, baina ea orain gola lortzen dugun, Review. Bai, nahiko urduri zeuden. Ez entzungo, jukatu adotzen pizka bat zehiago. Venga, orain. Partidaren inguruan, lehenengo zatia. Oso urduri egon dira, nik uste bat ez ere defentsat. Eta izan dituzte aukera batzuk gola sartzeko, orain dute lortu, bigarren zatian, seguro lortzen dutela gola. Bueno, hori. Sí. Osea, ja, iritsi gara atera, hainbatetan, baina ez da polik. Venga, neska. Al salto de Yara, la caída para Valero, que bien Valero jugando y recogiendo Celia Ochoa, que bien Maite Valero que vuelve a romper líneas, a batir líneas, ahí va el balón hacia Valero, el remate de Valero.
impresionante, Valero zure fanak gara, osea, eskatu du, eta wow, nola jarri den estadio guztia, sadar guztia. Beno, sexy kuadrilla izan da, partidazoa irabazi dugu. Ze golazoa, Valeroren golarzo hori, ostras, ze giroa zegoen, osea, izan da mundiala. Ikustea nola gero partiduaren amaieran aurrek, bereziki neskek eskatzen zizkieten sinadurak, autografoak, argazkiak, wow, osea, eurendako ere izan behar du, ja, ez bakarrik sadarren jokatzea, irabaztea, eske, gola sartzea, gainera indargorriren justo atean, izan behar du mundiala. Eta gero, bukatzen duzu partidua, eta ematen duzu buelta estadio guztiari, eta wow, osea, horrelako harrera, egon gara, Uxu eta Oiok komentatzen, ze guai, ia 1000 pertsona animatu garela, eta bueno, orain urrengo pausoa da, ostegunean jokatuko den partidua, Osasuna, printzipioz, badoa, abantaila pixka batekin, baina entrenatzaileak esan duen bezala, ezin dira joan lasai egotera, baizik eta joan behar dira gaur atera diren bezala, bereziki bigarren zatian, dena ematera, eta Osasuna lehenengo mailara igotzera, ze horrela, wow, zango genuke gutxienez Nafarroan. Emakumezkoen lehenengo maietan, bai futbolean eta baita saskibaloian, ze Ardoi Zizurko taldeak ere igo eginda Espainiar Estatuko ligako maila gorenera. Orduan, ojito, Esan dudan bezala oso gustora egon naiz, esan dudan bezala ostegunean Osasunak badu oraindik zita garrantzitsu bat, Bartzelonan espainolen aurkako bigarren norgehiagoka, eta pentsatzen egon naiz, agian guai legokela, ja, ara, joaterik ez dugunez, kuadrillan nolabait partidua ikustea, norgehiagoka ikustea, eta nola egin dezakegu hori? Streaming bidez, beraz, pentsatu dut, hemen YouTubeen zuzenekoa egitea, denon artean partidua ikusi, komentatu eta norbait animatzen baldin bada nirekin batera ikustera, bueno, ja ari naiz kontsultatzen galdetzen, primeran. Beraz, aste artean, partidua denon artean ikusteko aukera izango dugu hemen, YouTubeko kanal honetan, eta horixe. Beti esaten dudan moduan, mila esker bideoaren bukaeraraino geratzeagatik, bideo guztia ikusteagatik, gustatu bazaizu like eman. Like eman ere Osasuna lehenengo mailara igotzea nahi baldin baduzu, zuen lagunekin, familiarekin, guztiekin bideoa partekatu eta hause izan da guztia. Datorren, igandean bideoa egongo dela. Aio kuadrilla! Aio!